Apa de noi, de prodigio, esquetan, eta bueno, amengara bazkide nileroko zozketaren beste atal batekin, gaurkoa martxoari dagokiona. Eta bueno, beti bezala aurreikusten dituzute dauden ionetako parte hartzaileak. Eta bueno, sari bat. Eta bueno, beti bezala errepikatuko et zertan oinarritzen den bazkidetza sistema. 10 € ordainduta gemerauntzian bazkide egiten zara, urte beterako, eta, bueno, honekin gemerauntziaren proiektuari bultzada ematen laguntzen duzu. Horrekin, ze abantaila lortzen dituzu? Ba, bueno, adibidez, orain ikusten ari garena, hilero jolas baten zozketan parte hartzen duzu, eta, bueno, naiz eta irabazi berriz parte hartu dezakezu. Hilero egiten da, urte betean zehar, eta tokatzen bazaizu jolasen zerrenda bat pasatzen zaizu. Zerrenda horretan gustoko jolasen bat baldin badaukazu, zuretza da jolasa. Ez baldin badago jolas gustokorik, ba bueno, 20 € muga jartzen deu, kei horrietako prezioak balio dute. Eta, ba bueno, 20 € jolas bat aukeratzen duzu eta zuretzat bidaltzen dizugu. Eta, bueno, beste abantaila batzuk badaude, ba, adibidez, Minecraft zerbitzarian bip izaera daukazu, ba, zerbitzaria betetzen bada hueko berezia daukazu, zea berezia, kosmetiko berezia dauzkatzu bip izaera izateagatik. Eta, bueno, etorkizunean egongo diran gehiago. Ba, bueno, hau izan da azalpena. Eta hain zozketari ekingo diogu, sorterik onena opa dizuet parte hartzaile guztioi. Eta ikus dezagun nor den hil honetako irabazlea. 40 izan da irabazlea, zorionak hemendik, zurekin jarriko gara kontaktuan. Eta, bueno, ba, besterik gabe, hurrengo hilera arte, ale, aio.